Puntuz puntu, programa osatzeko fasean hasi gara herri eta herrialdeetan. Lan hau, zurekin batera egin nahi dugu. Zure ekarpenak jasoz, zure lehentasunak ezagutuz. Horretarako, bi epe irekiko ditugu. Lehenengoa, urtarrilean zehar edatuko da eta proposamenak jasotzeko epea izango da. Herrialde bakoitzeko programa eraikitzen hasiko gara. Horretarako, nahi izanez gero, alor bakoitzeko oinarri ideologikoak ere argitaratu ditugu webgunean. Bigarren fasea, otsailetik aurrera irekiko da, eta zuek proposatutako puntu guztiak bozkatzeko aukera egongo da. Zuk erabakitzen duzulako, zer den arlo bakoitzean egin beharreko proiekturik garrantzitsuena. Parte hartu nahi duzu? Horretarako, bide ezberdinak zabalduko ditugu. Bat, eragile baten izenean bilkura bat eskatu dezakezue. Horretarako, webgunean duzun formularioa bete beharko duzue eta zuekin kontaktuan jarriko gara. Bi, maila pertsonalean ekarpenak egiteko bi modu dituzu. Lehenengoa, herrietan eta herrialdeetan egingo diren EH bilgunetan parte hartzea da. Egutegi osoa webgunean aurkituko duzu. Nahiago baduzu, sarearen bitartez ere ekarpenak egiteko aukera izango duzu. Horretarako, webgunean aurkituko duzun botoian klik egin, zure herrialdea aukeratu, eta bertan dauden argibideak jarraitu. Gainera, sare sozial zein upgrade bidez, ekarpenak egiteko modua ere egongo da. Euskal Herria Bilduren proiektua zure proiektua da. Zuk egiten duzu. Parte hartu.